Gaueko 12:06 behar bada Realaren inguruan orain arte kirolunean egin dugun bideorik bereziena izan ere gaur bertan, hemendik 21 ordura hasiko da Espainiako kopako finala eta bertan Realak Atletico Madrilen aurka jokatuko du. Sevillako Cartuja futbol zelaian izango da eta egia esan zale ugari bertaratu dira Sevillara, hemen Donostian eta Gipuzkoa osoan zehar ere hainbat zale egongo dira norgehiagokari begira, norgehiagoka jarraitzen. Gaur Reala eguerdiko ordubietan irten da Sevillara bidean, zubietan hainbat zale zain zituztela, eta jada hor hasi da apur bat giroa nabaritzen, hor ikusi da zaleek zenbaterainoko ilusioa duten, jokalariek ere izango duten ilusioa, denek duten ilusio hori Sevillan ametsa bete ahal izateko. Gogora ezagun batetik Realak Atletiken aurka irabazi zuela finalerdia, emaitza estuak izan ziren biak ala biak, San Mamesen huts eta bat Turrientesen golarekin eta bat eta hutsanoetan Oiartzabalen golarekin, penalti egin zuen gol hori Eibarko aurrelariak, eta bestetik Atletico Madrilek azkenerako manjo sufritu behar izan zuen Bartzelonaren aurka 4-0 irabazi zuen Riyad Metropolitanon nagusitasunez, baina gero Camp Nou Bartzelona kortzak estutu zituen 3-0 irabazi zion, baina ez zion balio izan urrengo edo finalera sailkatzeko. Kontua kontu, final irekia izango da, 1987 urtean ere Realak azken aurreneko kopa hori irabazi zuenean Atletico Madrilen aurka irabazi zuen, orduan Arkona da izan zen heroia, eta 2021 berriz Kartujan baita ere, kasu honetan publiko gabe izan zen norgehiagoka, pandemia tarteko, eta hor huts eta bat irabazi zuen Realak Mikel Oiartzabalen gol gogoan garri horren ondoren, noski Reala berdina errepikatzera joan da Sevillara bidean, orduko jokalari gehienak ez daude gaur egun taldean, gogoratu behar baita orduko hartan esate baterako David Silvak, Mikel Merinok eta Martin Zubimendik, pentsatze 3 jokalarik osatzen zuten Realaren zelaierdia, Zubimendi gainera debutatu berria zela, jokatu zuen finalura Zubimendik, eta gogoangarria izan zen, baina noski Realak hau ere irabazi nahiko du zaleen aurrean, zalei kopa hori eskaini ahal izateko. Bueno, norgehiagoka irekia da, hasiera batean, behar bada Atletico Madrilen aldeko joeratxoarekin, kontuan izan behar da Txolo Simeoneren taldeak aurten lehiakortasunari dagokionez pauso bat aurrera eman duela beste urteekin alderatuta, esango nuke Txapeldunen ligako finalak jokatu zituzten eta ligak irabazi zituzten denboraldi horiek salbu aurtengoa ari dela izaten Txolo Simeoneren 15 urte luze hauetako arorik emankorrena, batetik Txapeldunen ligako finalerdietan daudelako eta bestetik Espainiako kopako finalean, eta bi horiek, bi txapelketak hitz potoloak dira, hitz handiak, eta naiz eta liga ezinezkoa duten, irabaztea edo borrokatzea ere, bi lehiaketetan bizirik oraindik mantentzea positiboa da Atletico Madrid bezalako talde batentzat. Gainera, aurten golari dagokionez eta beste freskotasun batekin ari da Simeoneren taldea, eta horren inguruan geroago hitz egingo dugu. Norgehiagoka hainbat gako izango ditu, esate baterako Realari dagokionez, badakigu eta hemen behin eta berriz aipatzen ari gara, Rino Mataratzok taldearen ardura hartu zuenetik Reala beste norabide bat hartzen hasi zela geroztik, Sergio Franciscorekin emaitzak ez ziren iristen, jokoa ere justu xamarrekoa zen, Rinorekin bereriz guztiz kontrakoa, Rinok nortasuna eman dio taldeari, abiadura, vertikaltasuna, eta hori
fruituak ematen ari da ano eta inguru horretan. Gainera, Sergiorekin eta joan den urtean Imanolekin garrantzitsuak ez ziren edo ia jokatzen ez zuten jokalariak berreskuratu ditu Rinok eta horixe izan da behar bada Estatu Batuetako entrenatzailearen lorpen adierazgarriena, ez? Nola iritsi eta aldagelako jokalari guztiak motibatzeko gai izan den ikusi besterik ez dago. Apenas jokatzen zuen Turrientesek Sergio Franciscorekin, jokatzen zuenetan ere oso gutxitan jokatzen zituen 80 minutuak edo behintzat 80 minutu normalean edo ordezko moduan ateratzen zuen edo titular jokatuta ere bigarren zatian Goixamar aulkira joaten zen, orain berriz Rinorekin jokalari finkoa bihurtu da Beasaingo erdilaria, konfiantzaz da, sekulako kalitatea du, klase handikoa da Beñat Turrientes, eta aipatu moduan Rinorekin ezinbesteko jokalaria da, bestea ere aipatzekoa Luka Susic, lehen urtean Imanolekin zuen, konexio hori egitea lortu, Sergiorekin ere ez zuen lortu, ondorioz apenas izan zituen minutuak Luka Susicek eta jokatzen zuenean ere bere jarrera egia esan lotsagarria zen, etzen bat ere jarrera ona, Luka Susicek zelaian erakusten zuena, eta orain Rinorekin guztiz aurkakoa gertatzen ari da, bere doai horiek erakusten ari da, eta zer diren gauzak bi jokalari hauek udan, neguko merkatuan irtetear izan ziren, baina Rino Mataratzok itxaroteko esan zuen eta frogatu egin nahi zituela, azkenerako taldean geratu ziren, eta begira orain zenolako presentzia edukitzen ari diren, ezta? Realari dagokionez horixe gero noski atzealdean eta hori joan den denboraldian ere gertatu zitzaion Realari atzealdean zenolako arazoak edukitzen ari den bai Imanolekin, bai Sergiorekin eta Rinorekin ere momentuz egoera ez da hobetu, ia norgehiagoka guztietan ari da golak jasotzen, baina Rinorekin ere bada beste datu bat, eta datu honek behar bada zalei esperantza sortu liezaieke, kontuan izanik finalak askotan gol gutxikoak izaten direla, Realak orain arte Rinok zuzendu duen norgehiagoka guztietan gutxienez gol bat sartu du, horrek asko esan nahi du, horrek esan nahi du Realak norgehiagoka guztietan batetik erasoko jokaldiak sortzen dituela, bestetik talde arriskutsua dela, eta zehaztasun hori ere norgehiagoka guztietan behintzat une beren batean badagoela, naiz eta ikusi genuen Levanteren aurka esaterako, ez zuela zorterik izan, Zutoinarekin eta abar Realak, eta hori ere noski futbolaren parte da, eta hori ere kudeatzen jakin behar den gauza bada. Bestalde, Atletico Madrid hazita, iritsiko da final honetara, azken finean Bartzelona bezalako talde bat kalera bota dute, horiek hitz potoloak dira, kontuan izanik Hansi Flicken taldea txapeldunen liga irabazteko favorito nagusietako bat behintzat bazela, baina ez, Atletico Madridek ez zion hori utzi, naiz eta Bartzelonak Rian Metropolitanon garaipena eskuratu bat eta bi, eta Atletico Madrid oso puntu honean iristen da, jokalariak fisikoki oso fin daude, erasoan kontraerasoak hartzen dituztenean jokalari azkarrak dituzte, oso azkar, aritzen dira, baloia bizi mugitzen dute, zelai erdian ere kalitatea duten jokalaria badituzte, eta osagarri edo osagai ugari ditu, ez? Urtero sortzen ditu Atletico Madridek edo osatzen ditu plantilla oso zabalak eta postu guztietan ahalik eta jokalari sorta gehiena eduki nahi izaten du, egia da batzuetan batzuk hobeak direla, beste batzuetan behar bada ahulago geratzen zaizkio postu horiek, baina Simeoneren nortasun horrek eta Atletico Madridi beti gehigarri hori ematen dio, ia norgehiagoka guztiak borrokatzera, eta final honetan ez dut uste gutxiago izango denik. Hala ere, esan dugun bezala, eta hau izan daiteke finalaren gako nagusietako bat, bi taldeek sekulako arazoak dituzte atzealdean, esaterako Lengletek eta Lenormanek aste artean Bartzelonaren aurka osatu zuten
atzealdearen erdialde horrek ez zuen ongi funtzionatu, bi golak akats nabarmen batzuen ondorioz datoz Bartzelonaren bi golak, eta hori Realak baliatu dezake ikusten ari garelako, zuloak ongi ikusten dituzten hainbat jokalari badituela, Rino Matarazzok, eta horre egon daiteke bai talde batentzat eta baita bestearentzat ere, behin zelaiaren 3 laurden horiek gainditu ondoren, arriskua sortzeko aukera izan hegaletatik hegaleko jokalarien bitartez, edo baita ere barnekaldetik bi taldeek zuloak uzten dituztelako bertan, eta nekez ikusten dut bai Realak eta bai Atletico Madrilek astean zehar kontu horiek zuzentzea. Eta, amaikakoekin sartu aurretik eta jada apur bat norgehiagokaren gakoak eta jokalariak eta aztertuta, hainbat zale joan dira esan dugu, bideo hasieran nola ordu bietan irten den Reala, bertan dagoeneko zale andana bazen zubietan, jada batzuk atzo, orain eren egun Sevillara bidaiatuta, beste batzuk orain bidaiatzen ariko dira, denetik dago azken finean, eta denak ilusio berdinarekin, Realak Espainiako kopa hori altxa eta zuzenean ikusteko ilusioarekin, hori inolako zalantzarik gabe, ikeragarria litzake Realak kopa hori altxa izatea, baina bideo hasieran aipatu dugun moduan norgehiagoka oso zaila izango da, Atletico Madrid gainera favorito irtengo da, baina konfiantza hortxe dago, eta Rino Matarazzorekin gainera konfiantza hori nik uste areagotu egiten dela. Orain goazen bai, amaikakoekin sartzera, apustuak egingo ditut, Atletico Madrilen eta Realaren amaikakoi dagokienez. Atletico Madrilen iruditzen zait, Bartzelonaren aurkako norgehiagoka horretatik aldaketaren bat edo beste egingo duela, nik uste Muso izango dela atepean, hori ziur, eskuinaldetik Marcos Llorente jokatuko du, ezkerretik Ruggeri ariko da, atzealdearen erdialdean nik uste Pubil eta Lenormand izango direla, zelai erdia Kokek eta Pablo Barriosek osatuko dute, badirudi Atletico Madrilen arrobiko jokalariak zituela minutuak izan Bartzelonaren aurka behar badak biharko, gaurko kasu honetan erreserbatzen ari zelako Simeone, ikusiko du ea sartzen duen ala ez, hegalak nahiko garbi daude, ezkerraldetik Lukman ariko da eta eskuinaldetik Giuliano Simeone, eta puntan nire apustua Julian Álvarez eta Sorloz arituko direla. Sorlozek erakutsi du, Realaren aurka punteria hori baduela, Norvegiako jokalariak gainera aurrekoan Bartzelonaren aurka irten zenean sekulako arriskua sortu zuen, eta iruditzen zait Realeko erdialdeko atzealdeko jokalariak nahasteko jokalari garrantzitsua izan daitekeela Sorloz, hala ere behar bada Griezmannen alde ere egingo du apustua. Realak berriz, astean zehar onartu beharra daukat, iruditu zaidala edo pentsatzen nuela, naiz eta Unai Marrerok jokatzea nahi merezimendu osoz jokatuko lukeelako finala, Alex Remiro jarriko zuela esperientziagatik eta abar, baina une honetan kontuak ikusita eta irakurrita iruditzen zait Unai Marrero izango dela atepean, atzealdean eskuinegaletik Jon Mikel Aramburu jokatuko du, ezkerretik Sergio Gomezek, atzealdearen erdialdean Txaleta Txar eta Jon Martin izango dira, zelai erdian Turrientes, Soler eta nik uste Braisek jokatuko duela, iruditzen zait. Lehen aipatu dugun horrengatik, Atletico Madrilek utzi ditzaken zuloekin eta abar Braisekor min egin dezakeela zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera, izan hegaletik izan erditik sartuta, eta egia da, uda honetan berak ere onartu zuen, Arabiako eskaintza oso on bat jaso zuela, ia joateko zorian izan zela, azkenean geratu da, denboraldi hasieran nik uste mentalki ere etzebilela oso ongi Galiziako jokalaria, ez zuen asmatu, ez zituen norgehiagoka honak egin, ez zuen bere talentu hori plazaratu, orain hobeto ari da, pixkanaka konfiantza hartzen, eta gaur titular izateko inongo arazori gabe ikusten dut. Eta goian, Gedese jokatuko du ziur aski ezkerraldetik, Barrenetxeak, hor kubo edo Barrenetxea edo kubo,
Takekubok aurrekoan Alavesen aurka minutu batzuk izan zituen, baina ikusten dugu oraindik ere ez dagoela 100%, ez du lehiaketa erritmo asko, eta hori kopako final batean funtsezkoa da lehiaketa erritmoa astez aste eduki izana, baina Kubo kasu honetan ez dauka, Barrenetxeak eta noski puntan Mikel Oyarzabal kapitaina, nor egongo da bestela ba. Beno, hauxe da, uste duguna, jada zaleak Sevillan dira, taldea Sevillan da, prentsaurrekoa eman dute, Rino Matarazzok eta Mikel Oyarzabalek Realaren aldetik, eta Antoine Griezmannek eta Diego Pablo Simeonek Atletico Madrilen aldetik, epailea Alberola Rojas izango da, gainera, aurten berrikuntza batekin, izan ere epaileak kamaratxo bat eramango omen du norgehiagokan zehar gero irudiak erakutsi ahal izateko, beraz hori ere interesgarria izango da, baina horiek geroko kontuak izango dira. Ikeragarria litzake, oso polita litzake, kiroluneako hurrengo bideoa, Realaren garaipen bat kontatzen grabatzea, galdu edo irabazi edo galdu izango duzuen oski, norgehiagokaren analisia, baina ea irabazterik daukan, eta gau handi bat, gau berezi bat, gau ahaztezin bat bizi daitekeen, bai Sevillan, bai Donostian, bai Gipuzkoa guztian, eta baita Real zale guztiek munduan dauden, edo zein txokotan ere gau berezi bat bizi dezaketen gaur bertan. Gogoratu, gaueko 9:00 Atletico Madrid Reala Espainiako kopako finalean Kartujan izango dira